baso elkarteak antolatutako mobilizazio bat da, bi zati ditu. Bat da mobilizazioak ibilgailuekin eta traktorekin 3 puntutatik, bat Legorretatik Andoainera eta gero Andoainetik Donostira, gero beste bada Garberatik Donostira eta bestea Orio Hurbil eta Donostira. Danak bukatuko dute Donostiko kaletan eta gero handik jungo gea Gipuzkoako Batzar Nagusitara. Gipuzkoako Batzar Nagusitara han egingo da traktorek eta hori dena utzi eta elkarretaretze bat, eta bertan irakurriko da pixa bat hiru eragileen artean adostu deun manifestoa eta planteamenduek, ze planteamendu dauden mahai gainean, eta gero hori irakurri ostean, Gipuzkoako Batzar Nagusitako presidentearekin, Xabier Zabarren, eta bere bertan dauden 5 talde politikoekin elkartuko gea manifestoa eskura emateko, baina baita ere aurkezteko. Leloa bezala hartu dugun lehen sektorea lehen etxi, eta iruditzaiulako baserritarrak eta baso jabeak eta hori egiten deun lana ez dela errekonozitzen gizartearen aldetik eta gizartearen ordezkari edien alderdi edo erakunde politikoetatik edo erakunde publikoetatik, ez? Eta orduan, aitortza horren islada gure ustez izan beharko lieke politika egokiak izatea eta politikak eta normatibak eta egiten dienen, araudiak egiten dienen, araudi horiek nolabaiteko zentzu logiko batekin eta malgutasun batekin aplikatzea. Ze askotan ikusten dugu zenbait araudietan baserritarrari laundu eta baserritarraren ogibidea edo lanbidea erraztu beharren oztopatzea dituztela eta traba besteik ez dela jartzen. Egunerokotasunen 1001 problema dauzku, maila instituzionalen, foru aldundikin kompetentzialki askotan gehiena eragiten diulako, udaletxe pila batekin ere bai, eta orduan bai zuzendutako eskari pila bat eskari edo etxeko lan sartu ditugu horrez. Batzuk aurrekontu lotuta egon daizke, gauza konkretu godielako, partida presupuestariokin edo eta prioridade batzukin lotuta, eta beste kasu batzutan berriz, gehiago izango like, daun burokrazi eta askotan sektore dauken kaos sensazio horri erantzuteko, foro ezberdinen planteamendu bat, hori soluzio eman ahal izateko, kasu batzutan asistentzia juridiko ginere bai, zati askotan marko legala Europa mailan berdini izanagatik interpretazioan arabera jarrerak oso diferenteak izaten die eta horren aplikazio ere bai, eta horrek azken baten egunerokotasun hori kondizionatu egiten da eta horre soluzio da eman barra. Helburu da problemai soluzio da eman barra, eta horrek esan kasu askotan lehen sektorea lehen etxin beharra daula. Ze askotan dauzku baita ere bertatik bultzatu dien zenbait lege dekretu edo normatiba lehen sektorea aktibidade bezala ere gutxi etxiten duenak eta nolabait baztarrea uzten duenak. Eta lehen espena maila hortan behar da, ez? Lurralde 95% sektorek kudeatzen du, eta gaur azaldu nahi deuna da baita ere, asko gehala. Asko geha eta ez gutxi etxi. Baldin hau tokia eukitzeko, bale? Besteik ez, animo eta...
No.